Gure kantoetan, putain, Elian. Yep! Untxa? Gure soinu teknikaria. Ni Antxor Raspainiz, aizi hitzekoa eta Karma taldearen kantaria eta gitarista. Karma taldea hirukotea da, jok taldea gira, baterian Miguel Etxeberri, garrazikoa eta basuan Benjamin de la Vaca urruñakoa. Gaur gabadin gira, Aldaka gaztetxearen urtebetetzearen gaualdiaren zat eta gure lan berriaren aurkezteko parada ere jokanen dugu. Taldea sortu ginuen dola 3 urte eta rock estiloko musika emaiten dugu. Akzentu desberdin batzuz aberastuz. Badira pop akzentu batzuk batzutan, gero abian gira hard rockera biztanena. Energi desberdin batzuk nahasten ditugu. Zenako izen horiz, azken finean gure diskan aipatzen baititugu presio soziala, autoen garrantzia, norberaren izaitea. Azken finean dirudienez hitz hortan kontzeptu guzti horiek barneratzen zituen. Gustatzen zait izi beharri zepo bakarra kantua, diskaren lehen kantua. Aski representatzen du erakutsi nahi dugun guzia, musikalki baita ere hitzetan. Guretzat eskolaz kantatzea, zinez proiektuaren oinarria izan da, estapenetik. Betidanik izan gira eskol kulturaren kontsumitzaile eta guai zinez gure adinetan aktore izan nahi dugu eta gure eskuda beraz hortaz aho gira ere bai. Nire momentu berena kontzertuan finitzen delaik. Konteniz ere hasten biztan dena zen eta hor sentitzen da presioa eta bizi konten gira eta tensio bat pixka bat bakizu. Eta gero finituta kirora egin duzularik pixkat berdintxu da bakizu, dena eman duzu, izerditan zira eta pasatu da, goazen garrakardo baten hartzera eta da. Kontzertu maite izan dudan gehiena. Pentsatzen dut Garaiziko gaztetxearena zena, udan, kristoin beroa zen. Gure urbidekoak hor ziren, familiak, lagunak denak ezagutzen gintuen. Eta bazen horako tensio bat eta dena eman ginuen, areto tipi batean, arrabotxain hitz egin ginuen eta bizkiuntza zen. Beraz, bigarren diska atera berria dugu, plataforma guztietan entzugai egoiten da. Gure sareetan atsemaiten alda informazio guztia. Zoazte entzutea.